Bueno, venga, hasi ingo gea, eh? Besteak sartuko dira, baina bueno, ez dugu saio hau gehiegi luzatu nahi eta gainera esan dizuedan bezala grabatuko dugu bideoz, orduan, bueno, ba, inork galdu badu hasiera ez du inporta, bideoan ikustea badu. Bueno, ni Mikel Bringas naiz, Jaurlaritzako kirol teknikaria naiz, mugiment hau egitasmoan lanian ari naiz, eta nerekin batera daude alde batetik, orain justu eseri dana, telefonoan hizketan ari dana, Iker Etxeberria eta Mikel Urbano, biak dira mugiment idazkaritza da teknikoko teknikariak, nere lankideak dira. Gero bestalde, nere pantailan gutxienez behian azaltzen da Eneko Palencia, bera da Campus Deportibo enpresako teknikaria, eta enpresa honen bitartez garatzen ari gara Eusfit Mugiment egitasmorako, erabiliko dugun softwarea. Y luego, por otro lado, pues también tenemos la suerte de contar hoy con Jonathan Ruiz. Jonathan Ruiz es uno de los creadores de la batería Alpha Fitness y es la batería que, como sabéis, vamos a utilizar en el Fit Moviment. Un poco la idea de lo que vamos a hacer ahora es, yo os voy a contar cuatro cositas en 2 minutos. Enseguida le voy a dar la palabra a Jonathan, que os va a contar también, bueno, pues un poco los pormenores de esta batería y, bueno, pues conocéis ya bastante de ella, os hemos dado documentación, pero bueno, por informaros un poco más, y luego con Eneko entraremos a ver concretamente cómo hay que utilizar el web que se ha creado para la introducción de los datos y para la gestión de los informes posteriores. Bueno, informazio nahiko partekatuko dut nik nere pantaila, bale, motita baten. Ez naiz asko luzatuko, ze nahiko informazioa baduzue aurretik, ez? Baina, ikusten ari zarete orain momentu honetan nere pantailan, ez? Bai, bale, ados. Bueno, dokumentu hau baduzue, dokumentu honetan azaltzen genituen, proba pilotuaren nondik norakoak? Orduan ez naiz luzatuko, hor badakizue beti izango duzutela informazio, potoloena edo, bueno, ezaugarri garrantzitsuenak bertan dago dela. Gero bestalde eskuliburu hau ere, sortu dugu, Iker hemen dago, zalantzaren bat baldin badago horren inguruan, gero tarte bat izango dugu galdera guztiak, argitzeko, bale? Gero bestalde, bueno, dokumentu bat, sortu dut, hobeto behar duguna, bururatzen zaizkigun ideiak, ze, bueno, azkenean hau da proba piloto bat, eta hemen joango gara poliki-poliki, bueno, ba, ideiak, hartzen etorkizunean garatu nahi dugun sistema hori, bueno, aldatu beharrekoa edo hobetu beharrekoa, apuntatzeko. Bueno, da, baina dana den honetaz ez kezkatu, bueno, hemen joango gara gu ideiak apuntatzen, ze guzti hau bukatuko dugunean pasako dizuegu galdetegi hau. Galdetegi hau hontan oso, bueno, oso sinplea da, bakarrik, bueno, zuen iritzia, izatea, bueno, oso, Mikel, Mikel. Bai, bai. Minutu bat, jendea dabil pixka galduta, bileraren helbidearekin, ze lehenengo bidali nuen Meet, esteka bat nik, eta gero atzetik Teams bat. Orduan, ari naiz jendeari bidaltzen lotura. Orduan, itxaroten baditugu pare bat minutu, bale? Horiei, Bale, bale. bidali arte. Bale, bale. Dana den esate dizuet, hau bideoz grabatzen ari gara? Eta ez du inporta, baten bat berandu baldin badator, ez du inporta. Bueno, jarraituko naiz, Iker, eta gero, bueno, aukera izango dugu. Etorriko direnean esango diegu gero, nahi baldin badute, bideoaren hasiera ikusteko. Orduan, esaten genuen, galdetegi hau, izango duzute bukaeran, eta hor dago galdera bat horren inguruan Eusfit Mugiment zabaldu nahi badugu, zer hobetu nahi dugu. Orduan, mesedez, eskatzen dizuegu, mesedez, ikuspegi kritiko bat izan, honekin. Osea, beti egon pentsatzen, a ber, zer hobetu behar dugu hemen, zer da hobetu beharrekoa, bale? Eta gero, bueno, ba, bukatzeko argitu nahi dizuet, pixkat nora joan nahi dugun. Hau, beti aintzat hartu gauza txikia dela, proba piloto bat ere egiten ari gara, 10 eskolak zarete proba hontan, eta proba piloto hau bukatuta, maiatzaren 24an bilera bat dago aurreikusita, hezkuntza, osasun eta kultura sailburuekin. Bilera hortan bi eduki nagusi daude. Alde batetik,. Global Metrics inguruan egiten ari garen txostena aurkituko zaie, eta gero bestalde EUSFIT mugimen proba pilotuaren emaitzak ere, eta bukaerako txostena, egongo da txosten bat, planteatzen etorkizunean nola garatu nahi dugun guzti hau. Eta laburbilduta, irudi honetan ikus dezakezue sortu nahi duguna. Azkenian, bueno, ba, test bateria bat egongo da, software bat egongo da, hori guzti hori, datu horiek kudeatzeko, eta ulertzen dugu datu horiek alde batetik familiak jaso behar du txosten bat, bere seme edo alabaren, egoerarekin, bestalde, eskolan ere informazio hori egon behar da, taldearen, informazioa, baino gustatuko litzaiguke baita ere sistemak konektatuta egotia osasun, sistema informatikoarekin. Hau da, modu hontan, umia pediatrarengana joaten danean, pediatrak ikusi ahal izatea, ume horren egoera nolakoa da, bere sasoi fisikoa nolakoa dan, eta hortik aurrera, ba, medikuak edo osasun profesionalek, hastea lotzen jarduera fisikoa eta osasunarenarteko, datuen harremana. Gero bestalde, ulertzen dugu, bueno, informazio guztiak, jaurlaritzak kudeatu behar dula, hainbat datu egon daitezke, modu irekian, argitaraturik, eta gero honen inguruan Jonathanek ere azalduko dizue, momentu honetan Europa mailan garatzen ari da proiektu bat, feedback izenekoa, hainbat herrialde daude bertan, eta gustatuko litzaiguke gu ere horretan parte hartzea etorkizunean. Bueno, hau da pixkat borobilduta edo laburbilduta daukagun, ideia, ez? Holan pixkat gordinean izan da. No me enrollo mucho más y sin más le voy a dar la palabra a Jonathan, que él os va a contar, bueno, pues lo que os decíamos antes, por un lado los pormenores un poco de la batería Alpha Fitness y bueno, y yo creo que tenéis, aprovechad por favor, para aclarar todas las dudas, cuando, va a hablar un poco de manera breve y en cuanto termine le podéis preguntar todas las dudas que tengáis. Yo creo que es una suerte tener a Jonathan detrás de esta prueba piloto, porque es una de las garantías de que nos permite, bueno, pues, saber que vamos por buen camino, ¿no? A Jonathan, los que no nos conozcáis, yo me imagino que la mayoría habréis oído hablar de él, es, pues, probablemente uno de los investigadores de nuestro campo que más prestigio tiene a nivel de España. Y bueno, pues probablemente si tuviésemos una docena como él aquí en el País Vasco, las cosas, irían bastante mejor y sería todo bastante más sencillo. Venga, os dejo con Jonathan y aprovechar que le tenemos hoy aquí. Cuando quiera, Jonathan. Muy bien, muchas gracias, Mikel. Para mí es un placer estar aquí y poder ayudaros en la implementación de la batería alfa. A ver, ahora lo veis. De la batería alfa y sobre todo de la monitorización de la condición física en la comunidad. Bien, yo voy a contar un poco cómo surge la batería alfa y a qué necesidad responde. La batería alfa se enmarca dentro de un proyecto europeo que se solicita allá por el 2006, coincidiendo con una estancia de investigación que yo realicé en el Instituto Karolinska. ¿De acuerdo? Y el objetivo principal de esta batería, de la batería alfa, era tratar de desarrollar un test, una batería de test de condición física relacionada con la salud que cumpliera una serie de requisitos. Tenía que ser válida, es decir, que midiese, lo, o sea, que, primero, que estuviese relacionada con la salud. Segundo, que fuese válida, es decir, que midiese, que cada test midiese lo que debe medir. Que fuera fiable, es decir, que si yo repito el test en dos momentos distintos, bajo las mismas circunstancias, el resultado sea el mismo. Que además fuera segura, o sea, que los test que incluyese esta batería fuesen seguros para realizar, que no tuviese ningún, no supusiera un riesgo para el niño, el escolar que lo realizase, y que además fuese fácilmente aplicable para monitorizar la condición física de una forma comparable en todos los países miembros de la Unión Europea. ¿Por qué surge esta necesidad? ¿Por qué surge realmente esto? Bien, porque la Comisión Europea, en su sistema de monitorización de salud que tiene instaurado en todos los países miembros, de pronto, le hace una consulta sobre qué test de condición física se podrían incluir en esa supuesta herramienta de monitorización de la salud. Bien, esa pregunta nos llega a nosotros, al Karolinska, cuando yo estaba trabajando allí como una estancia de investigación, y la verdad es que no supimos dar respuesta. No supimos dar respuesta a qué batería de condición física era la más adecuada para instaurarla como batería para ser utilizada en todos los países miembros de la Comisión Europea. Porque, claro, cuando hacemos una revisión de la literatura vemos que hay más de 15 baterías distintas. Hay más de 15 baterías distintas. ¿Cuál elegir y por qué elegir esa y no otra? Pero es que además, si analizamos un poco más en detalle y revisamos los test de campo que hay para evaluar la capacidad aeróbica en niños y en adolescentes, vemos también que hay más de 10 test distintos, y si elegimos uno, tenemos que tener un buen argumento científico para elegir uno y descartar el otro. De tal forma que solicitamos un proyecto de investigación a la Comisión Europea que nos financió y montamos... Un momento, ¿sí? Jonathan. No, creo que estás pasando imágenes, pero estamos parados en la primera, ¿eh? No me digas. Sí, no ha avanzado de la portada, ¿eh? Igual ahora sí está avanzando, ¿eh? Ahora sí, y puedes, igual mejor si lo ahí. No conseguimos verlo nosotros en... A ver ahora, ¿lo veis? No, sí, bueno, lo vemos, pero con la columna de la izquierda de todas las imágenes. Pero es bueno, así está bien, ¿eh? O sea, no, en toda la pantalla maximizada no conseguimos verlo. A ver. ¿Ahora lo veis? ¿Al menos? Vemos la diapositiva, pero vemos las de la izquierda. Pero está bien así. Vale, de acuerdo, venga, genial. Venga, estupendo. Bien, como decía, hay 15 baterías distintas y teníamos que tener un argumento científico para elegir una y no elegir otra, ¿de acuerdo? Además, cuando hacemos una revisión de los test que hay, test de campo para evaluar la capacidad aeróbica en niños y adolescentes, nos damos cuenta de que hay 10 y tenemos que tener un buen argumento científico para elegir uno y no elegir otro, ¿de acuerdo? De forma que solicitamos un proyecto de la Comisión Europea con un grupo de trabajo internacional liderado por el Instituto UKK de Finlandia y el Instituto Karolinska, donde yo estaba trabajando en aquel momento, el lugar donde yo posteriormente hice mi estancia postdoctoral, dedicada principalmente al desarrollo de este trabajo, de la batería alfa. Y luego también había otro grupo de trabajo en los que se incluía la Universidad de Granada, que era de donde yo venía, y también la Universidad de Cádiz, ¿de acuerdo? Bien, este grupo de trabajo, además, estaba arropado por un grupo de expertos internacionales. Un grupo de expertos que fue seleccionado de una forma bastante minuciosa, en el sentido de que queríamos expertos en la evaluación de la condición física, sobre todo en niños y en adolescentes, gente con mucha experiencia en el área que pudiese revisar cada uno de los pasos, cada una de las decisiones que íbamos tomando a la hora de elegir unos test y no otros, y los criterios que utilizábamos para elegir unos test u otros. Bien, en primer lugar lo que hicimos fue una revisión de la literatura. Revisamos todo lo que había en la literatura publicado sobre la evaluación de la condición física. De nuevo, con 5 premisas principales: que el test estuviese relacionado con la salud, que fuera válido, es decir, que midiese lo que tiene que medir, que fuese fiable, que fuese seguro y que además fuese fácilmente aplicable, sobre todo en contexto escolar. Y luego también, si se puede aplicar en contexto escolar, pensábamos que se podía aplicar también en un contexto más de investigación. ¿De acuerdo? Bien, entonces lo que hicimos en primer lugar fue una revisión muy general sobre la relación entre la condición física y la salud, una revisión que ha sido una de las más citadas de la historia de la revista donde se publicó esta revisión. Tiene más de 1150 citas, para que os hagáis una idea. Ha sido muy, muy citada. Y luego hicimos tres revisiones sistemáticas con un objetivo muy, muy claro. La primera de ellas, una revisión sistemática para evaluar la validez predictiva de los tests. Es decir, si un test lo evalúo en la infancia o en la adolescencia, si se asocia con salud años más tarde. Una revisión sistemática de validez de criterio, es decir, de estudios que analicen la validez de los test de condición física, test de campo de evaluación de la condición física, y una batería, o sea, y una revisión sistemática de estudios que analizasen la fiabilidad de estos test. Todo esto se analizó, para todo esto se utilizó todas las dimensiones de la condición física, tanto la capacidad aeróbica, la fuerza muscular, la capacidad motora y también la composición corporal. Además, como resultado de estas revisiones, identificamos una serie de gaps, una serie de preguntas que estaban por responder, y lo que hicimos fue crear estudios O sea, hicimos hasta más de 20 estudios de investigación para dar respuesta, para entender la validez de criterio, o sea, la validez de la capacidad aeróbica, fuerza muscular y motor fitness de distintos test para evaluar estas capacidades. El test de 20 metros, de una milla, de media milla, la fuerza de prensión manual, salto de longitud a pie juntos, flexibilidad y velocidad. Una vez que teníamos estos test, conocíamos ya la validez de estos test, hicimos un estudio de fiabilidad. Un estudio de fiabilidad con una batería un poco más cerrada en dos lugares distintos, en el ámbito escolar y también en un estudio poblacional, un estudio de investigación poblacional, donde había muchos niños. Además, con esa batería más o menos madura, más o menos cerrada, hicimos un estudio de feasibility, es decir, si era o no era factible llevarlo a cabo en la escuela. Y también de seguridad, donde recogíamos una escala muy pormenorizada, una serie de ítems para verificar que efectivamente esos test eran seguros para ser realizados en contexto escolar. Todos estos pasos que os he descrito de una forma muy breve, os podéis imaginar que hubo muchísimo trabajo detrás, fue revisado por un panel de expertos con el que nos reuníamos cada 2 meses. Cada 2 meses nos reuníamos con ellos, establecíamos una serie de objetivos a cumplir en los siguientes 2 meses y a los siguientes 2 meses nos reuníamos. Normalmente nos reuníamos o bien en Estocolmo, en el Instituto Karolinska, o nos reuníamos en Tampere, donde se encuentra el UKK Institute en Finlandia. Bien, del resultado de todo ese trabajo surgieron tres niveles de baterías. La batería alfa basada en la evidencia científica, es decir, aquellos test que habían pasado todos los filtros, todos los criterios que nosotros habíamos impuesto. Luego teníamos una batería alfa de alta prioridad, que consideramos que debían estar aquellos test, al menos debían contemplar aquellos test principales, y luego una batería alfa extendida donde incluimos algún otro test que se había quedado por el camino, es decir, que no había pasado todos los filtros, todos los criterios que habíamos impuesto, pero que pensábamos que sería interesante seguir estudiándolo porque había indicios de que efectivamente cumplía con todos los criterios. El único problema es que no había suficientes estudios de investigación que apoyaban la inclusión de ese test dentro de la batería alfa basada en la evidencia científica. ¿Cuáles son los test que pasaron o que se encuentran dentro de esta batería alfa basada en la evidencia científica? Bien, pues tenemos para evaluar la capacidad aeróbica el test de 20 metros de ida y vuelta, para evaluar la fuerza muscular, la fuerza de prensión manual con la derecha y con la izquierda, tenemos el salto de longitud a pies juntos, que ya conocéis también, y para evaluar la composición corporal tenemos tres medidas distintas, el peso y la talla, y calculamos el índice de masa corporal, la circunferencia de cintura y los pliegues cutáneos, principalmente dos pliegues cutáneos, el subescapular y el tricipital. Como digo, todos estos test, estos 6 test, cumplen con los criterios que nos habíamos establecido desde el principio. Sin embargo, cuando hicimos el estudio de factibilidad, de si era o no factible hacerlo en la escuela y el tiempo que se llevaba y la seguridad y demás, pensamos que sería interesante crear una segunda versión que llamamos de alta prioridad. De alta prioridad porque al menos pensamos que se tienen que incluir estos test, que son realmente los que se han incluido también en la batería o en la prueba piloto de Moogyman. 20 metros ida y vuelta, fuerza de prensión manual y salto de longitud a pie juntos, y en la composición corporal lo que no se incluye en esta versión de alta prioridad es los pliegues cutáneos, porque pensamos que hace falta un material específico, hace falta una pericia concreta, hace falta mucho tiempo para evaluar los pliegues y hacerlo de una forma correcta, lo cual pensamos que con estas medidas podría ser más que suficiente. Ahora bien, también pensamos que podría darse en la situación de que hay en un contexto donde hay varios evaluadores, donde el tiempo no es un problema y el aparataje tampoco, y pensamos en que se podría incluir no solo la suma de pliegues cutáneos, sino también un test adicional que, como decíamos anteriormente, apuntaba, había indicios de que efectivamente podría cumplir con todos los criterios, que era el test de velocidad, agilidad. Esta versión de la batería se llama batería alfa extendida. Bien, ¿qué utilidad práctica tiene esta batería? Esta batería alfa relacionada con la salud, que es válida, fiable, sencilla y segura. Bien, Pues la principal utilidad práctica, además de conocer la condición física de nuestros escolares, es que el profesor de educación física, como quiera que ahora ya hay evidencia que nos indica cuál es el valor mínimo que tiene que alcanzar el escolar, el niño, la niña o adolescente, para garantizar una buena salud cardiovascular, el profesor de educación física podría utilizar esta batería para diagnosticar, para identificar a aquellos niños que podrían estar en riesgo de desarrollar enfermedad cardiovascular en el futuro. ¿Dónde vamos? ¿A dónde vamos desde la batería alfa? ¿Dónde vamos ahora? ¿O dónde estamos ahora? Bien, ahora estamos en el estudio feedback. La batería alfa ha sido adoptada por un proyecto europeo, por una red europea, cuyo objetivo es el apoyo para el desarrollo de sistemas de monitorización de la condición física en niños y adolescentes. Nosotros, el grupo de Granada, estamos involucrados en este proyecto europeo, donde hay 7 grupos de trabajo, donde el objetivo principal es desarrollar una plataforma web que incluya datos de millones de niños europeos, de millones de resultados de test de evaluación de la condición física, incluidos en la batería alfa de niños europeos, ¿de acuerdo? Para que cualquier país miembro de la Comisión Europea pueda introducir los datos de su centro, de su clase, de su niño, y pueda ver cómo está el nivel de condición física de su clase, de su alumno, en comparación con el de la población europea, y cuáles son los valores en función del riesgo, en función del nivel que este alumno o este niño tiene. Este proyecto Feedback, en el que, fijaros, si os fijáis aquí en la evolución del tiempo, el diagrama de tiempo, estamos justamente aquí, bueno, aquí, estamos aquí, perdón, estamos aquí, noviembre de 2020, diciembre de 2020, agosto de 2021, estamos desarrollando la plataforma, estamos ahora en desarrollo, y estoy seguro que este proyecto Mugimen va a entrar justo cuando la plataforma se pueda pilotar, la plataforma web, y donde se pueda utilizar los datos obtenidos en este proyecto para ponerlo en práctica en este proyecto europeo. Este proyecto va a permitir analizar tendencias a nivel poblacional, ver los efectos de políticas nacionales y también de intervenciones, y va a permitir la predicción de futuras tendencias relacionadas con la condición física. Realmente pienso, estoy convencido de que, de hecho, cuando Mikel me contactó conmigo para ayudar en esta plataforma, en este estudio piloto, en esta iniciativa, a mí me pareció muy interesante porque en realidad hacen falta iniciativas como estas, no solo a nivel de una comunidad concreta, sino a nivel nacional, para poder entender cuáles las tendencias del nivel de condición física de nuestros escolares, porque son test muy sencillos, muy fáciles, y además los niños se lo pasan muy bien haciéndolos, ¿no? Así que, bien, esto por mi parte, esto es todo. Esta es un poco la historia resumida en muy poco tiempo de la creación de la batería alfa. Y bueno, espero que os haya sido de utilidad, y estoy a vuestra disposición para cualquier pregunta, cualquier cuestión que tengáis. Bueno, aprovechamos ahora mismo, cualquier duda que tengáis respecto a lo que Jonathan ha contado, o incluso a la ejecución de los test ahora que haya que cuando los vais a pasar, o cualquier cosa que no os haya quedado claro o en el manual o que hemos descrito en torno a esta batería, aprovechar. Si tenéis ahora cualquier duda, venga, no tenéis más que abrir el micrófono y podéis preguntarle a Jonathan, ¿eh? Sí, igual yo, para romper el hielo, o sea, la idea de la creación de la batería alfa no era inventar ningún test nuevo, sino de los test de campo que ya había disponibles, tratar de identificar aquellos que eran más, que se ajustaban con los criterios que necesitábamos. Oihana ha levantado la mano. Adelante, Oihana. Ireki micrófono, lasai. Bai, arratsaldeon. A ver, una pregunta. Yo tengo alumnos que, por ejemplo, no pueden hacer todas las pruebas. ¿Con esos qué hacemos al final? Bueno, eso en un mail os lo aclaramos hace un par de días o tres, ¿eh? Vale. Se dio el caso de algún otro compañero tuyo también que estaba en la misma situación. Y lo que le preguntamos a Jonathan y lo que nos decía era que, bueno, que hagan los test que puedan y introducís los test, los resultados de los test que puedan, ¿eh? Vale. Se había dado ya el caso de algún otro chaval que también estaba en una situación similar. Orduan, holako egoetan, hoi da egin beharrekoa, ez? Egin dezatela ahal dutena eta zuek apuntatu proba horien emaitza eta listo, bale? Vale. Venga, vale, gehiago? ¿Alguna otra pregunta por ahí? Seguro alguna duda? Mira que Jonathan no es fácil tenerlo aquí, ¿eh? Que bueno, está en Granada y ahora con internet se nos ponen las cosas más fáciles, pero tenemos que aprovecharle. Si no le preguntáis nada en concreto, mira, alguien ha levantado la mano, sí. Es Ibai, aurrera. Bai, bueno, oraingo galdera baino aurrerantz begira, noiz egingo dan, hau erabakigarria, osea, erabakigarria da ze garaitan egiten dan test fisiko honen neurketa be bai, ezta? Esan nahi dut, ez da berdina, ba, irailean egin ikasleei edo maiatzean egin. Emaitzak alderatu ezkero izan ahal dira diferenteak, no? Decía que puede ser que los testes que se hagan varíen mucho en la época en la que se les pase a los alumnos. Puede variar en los resultados o de cara a más adelante, quería decir. Hombre, de cara al, entiendo a ver, Jonathan, lo que piensan, pero me imagino que de cara al desarrollo biológico de los chavales es evidente que a principios de curso o a final de curso el resultado no tiene que ser el mismo. Sí sería bueno, yo creo que es lo que tú dices, Ibai, sería algo a tener en cuenta y sobre todo a la hora de si se genera un sistema, si se amplía el sistema y realmente llegamos a generar algo similar, por ejemplo, a lo que están haciendo en Eslovenia, que allí tienen claro que se pasa todos los abriles, pues sería bueno eso, ¿no? Que tuviésemos una regularidad a la hora de pasar los test, porque entiendo que es lo que nos va a dar el poder generar un baremo real de chavales en la misma edad, ¿no? En el mismo momento. Se ajustaría más, desde luego, que no que uno lo haga pues justo en septiembre y otro lo haga en mayo, ¿no? Pues vale, hay unos meses de diferencia. Eso serían las cosillas que tendríamos que ir limando de cara al sistema final, ¿no? ¿Qué te parece, Jonathan? ¿Algo así? Sí, totalmente. A ver, sería preocupante si evaluamos la condición física en septiembre y en junio y el resultado es el mismo. Eso sería preocupante. O sea, la condición física en edades en crecimiento, en niños en crecimiento, debe mejorar de forma natural. Además, pensamos que debería mejorar también porque, bueno, porque son cada vez más activos, ¿no? Pero por el simple crecimiento madurativo debe mejorar. Debe mejorar. Entonces, si efectivamente, si lo que se quiere es monitorizar las tendencias o la evolución de la condición física, se debería evaluar todos los años, una o dos veces en el mismo momento, que el niño sea evaluado siempre en el mismo momento. Si un niño se ha evaluado en abril, que el año siguiente se evalúe otra vez en abril, que no se evalúe en abril un año y el año siguiente en septiembre, porque igual en septiembre vuelve del verano y el nivel de condición física ha bajado porque ha hecho poco en verano y se compara con el de abril del año anterior y entonces tenemos un problema, ¿no? Entonces, eso sí que hay que tener cuidado. Para eso también se recoge la edad para entender bien en qué momento está, ¿no? De su estadio madurativo. Aitor, te ha levantado la mano también. Galdetu lasai, ireki mikrofonoa eta galdetu, Aitor. Apa, mira, es una pregunta relacionada con un alumno que está en un proceso de cambio de sexo. Él ahora mismo, ella era chica, está realizando el cambio a chico. En el momento de apuntarle para realizar el test, tengo en cuenta lo que tienen considerado las instituciones ahora, tengo en cuenta lo que él quiere ser, un poco en este contexto, no sé cómo apuntarle cuando le estoy volcando los datos en la página web. Yo no tengo una respuesta concreta. No sé si Jonathan tiene alguna experiencia. Sinceramente no tenemos experiencia en estas circunstancias, pero quizá se tenga que dar una respuesta consensuada, ¿no? entre todos. Ella a día de hoy, claro, de momento en el DNI y todo, es ella. Pero bueno, a efectos quiere ser él. Entonces, por eso, como estoy un poco descolocado, no sé qué es lo mejor. Pues esto es una buena pregunta. Él me acepta cualquiera de las dos opciones. Me dice, no hay ningún problema si me tenéis que poner como chica o como chico. Pero un poco por no sé, igual de aquí en adelante este caso se nos puede dar más a menudo. Esto, mira, esto va directo al documento que os he enseñado antes de cosas a mejorar. Esto es una respuesta que lo tenemos que tener resuelta para el futuro, desde luego, porque se nos ha dado este caso, pero en el futuro seguro que son más. Y deberíamos tener consensuado para actuar sobre todo del mismo modo, ¿no? Sí. Siempre. Estoy totalmente de acuerdo. Yo creo que esta circunstancia también se va a dar en otras instancias, ¿no? Como por ejemplo en competiciones de atletismo, en deportes y demás. Y yo creo que tenemos que estar atentos a ver cómo se adecúan estas instancias un poco más elevadas, cómo adecuar esta circunstancia y en consecuencia obrar también nosotros. Pero yo creo que efectivamente es un tema que hay que considerar de una forma muy, muy atenta, vaya. Aitor Ortuzar ere ez? Sí. Bale, oso ondo. Apuntatzen ari naiz orrian. Vale. Es que Ortuzar, vale, oso ondo. A ver, de cara a la prueba piloto actual, Aitor, sí. Yo lo que te recomiendo es que hagas lo que esta persona decida. Porque, vale. A ver, no es algo que va a condicionar el resultado, ni mucho menos. Y lo interesante es que se sienta cómoda o cómodo, lo que prefiera. Si quiere constar como chico, pues que conste como chico. Si quiere constar como chica, no. Tener en cuenta una cosa. Esto es una prueba piloto que es verdad que va a derivar en unos resultados, ¿no? Pero hay que ser conscientes de que la muestra que estamos manejando no es representativa de nada. Ha habido una elección de 10 escuelas sin unos criterios estrictos, ni mucho menos. Entonces, bueno, lo que realmente nos va a servir esto es para avanzar en el diseño de ese sistema futuro, pero los resultados en sí que vamos a obtener de estos test, pues no van a tener un gran valor. En este sentido, bueno, pues la circunstancia esta que estás tú describiendo, pues lo que más cómodo le sienta a la persona afectada. Vale. Ok, ados. Mila esker. ¿Alguna otra duda? Ibai han preguntado antes, no sé si es que no ha bajado la mano, y Aitor también. Si no tenéis otra duda, Oihana berriz galdetu mesedez. Bai, a ver, beste galderatxo bat. Ya después de las pruebas, para pasar los resultados a la plataforma, eso nosotros tenemos que meter cada nombre de alumno y todo, o... Ahora este es el segundo contenido que os queremos explicar ahora, ¿eh? Ah, vale, ahora vale, vamos a entrar ahora con Eneko, ¿eh? Cuando terminemos ahora con Jonathan, entramos con Eneko y vemos cómo tenemos que hacerlo eso, ¿vale? Vale, oso ondo. Bueno, si no hay más dudas, si no tenemos ninguna otra duda concreta, arrancamos ya con Eneko, ¿vale? Eneko lo que nos va a explicar es eso que estábamos comentando ahora, ez? Bera da Campus Deportibo enpresako teknikaria, berak garatu du erabiliko dugun softwarea eta modu azkar batian erakutsiko digu nola erabili behar dugun sortutako webgune hori. Orduan ez unean Eneko, aurrera, eh? Ireki mikrofonoa. Bai. Aurrera. A ber, ikusten da pantaila? Bai, ondo. Bale, ba, hasiko naiz, egingo dugu demo bat, demostrazio bat, bale? Beno, zuen e-mailean jaso behar izan duzue plataformaren sarbide datuak. 16 irakasle ditugu, oraintxe bertan sisteman. Orduan, bueno, datuak ez badituzue jaso edo problemarik badaukazue, jarri harremanetan Mugimentekin, eta, bueno, begiratuko dugu a ber zergatik ez duzuen jaso edo edozein gauza, bale? Baina hori, sartzeko datuak email bidez jaso behar dituzue. Orduan, plataforman sartzeko da, nabigatzaile baten bidez, osea, Google Chrome edo Firefox edo holako programa batetan, eta da webgune bat, webgune normal bat, ez da aplikazio bat, ez da ezer, bale? Da, web orri bat. Eta sartzeko, jarri behar duzue zuen emaila eta pasahitz bat. Pasahitz hori gero sartzerakoan aldatu dezakezue. Eta hemen behean ikusten den pasahitza ahaztu duzu, hor agertzen da formulario bat eta pasahitza ahaztu baduzu, email bidez, pasahitz hori berriro berreskuratzeko, instrukzioak agertuko dira, bale? Orduan, bueno, ni sartuko naiz, irakasle bezala, plataforman. Momentu bat. Bai. Bale. Oraintxe bertan sartzen bazarete, hau ikusiko duzue. Ikusten duzunez, hemen ikasleak jartzen du. Hizkuntza aldatu dezakezu hemen goian, euskera eta gaztelania. Eta oraintxe bertan, claro, hasi berri gara eta ez dituzue ikaslerik. Orduan hemen ikusten duzue ikaslerik ez dago, ezta? Bale. Gure, osea, plataforman zuen erabiltzaileak sartu ditugu eta zuen ikastola eta zuen taldeak sartu ditugu. Eta bakoitzari, hori, lotu dizuegu, talde bakoitza. Osea, irakasle batzuk dituzte, bi talde, beste batzuk daukate bakarrik talde bat, baina hori eginda dago, bale? Orduan, zuek sartzen zaretenean, taldea ja badaukazue lotuta. Adibidez, proba honetan, nik hemen ikusten dut, ni naiz Arizko ikastolakoa, hemen zuen ikastola agertuko da, eta hemen zuen taldeak agertuko dira, bale? Hori ja eginda dago, ez duzue ezer egin behar. Gero, gauza hori orokorrak. Ba, hemen, hizkuntza aldatzeko hemen, goian dago, hemen, ikono, hor eskuman goian agertzen den ikono horretan, hemen profila aldatu dezakezue. Profila da zuen izena, zuen, emaila, eta hemen pasahitza aldatu dezakezue. Ze orain, pasahitz automatiko bat daukazue, jarrita, eta hori, pasahitz hori aldatu dezakezue hor, profilean, bale? Eta ez dago, osea, oso erraza da, bakarrik daukazue, sekzio hau, ikasleak. Hemen egingo duzue guztia. Bale, hasiko naiz. Uste dut, hau dago eginda, bale. Lehenengo gauza egin beharko duzuena da ikasleak sartu plataforman. Hori egiteko hemen dago botoi bat, ikaslea gehitu, eta hemen dago formularia. Hemen agertzen diren datuak, derrigorrezkoak dira, osea, sartu behar dira. Hemen ikusten duzuenez, hemen zuen ikastola agertuko da, hor ez duzue ezer aldatu behar, osea, zuen ikastola dago, aukeratuta, eta hemen zuen taldeak edo taldea agertuko da. Adibidez, nik, demo honetan, sartuko dut DBH lauan ikaslearen izena, adibidez Jon, abizena, pues, López, bigarren abizena Bilbao, sexua mutila edo neska, eta jaiotze data. Bale. Jaiotze data, hemen, piloto honetan, adostu da DBH, ez naiz gogoratzen, DBH 4 eta LH 3, ez? Uste dut, kurtso horietako umeak sartuko dira, orduan, jaiotze data, ikusten duzuenez, hemen ezin dut aukeratu data hau, zer da 2016koa. Ba, hemen 2012, 2011, 2010, eta 2005, 2004 eta 2003ko, umeak sartu ditzaket bakarrik. Bale, hori ja dago kontrolatuta hemen. Adibidez, martxoak 13, 2003koa. Bale, eta, datu hauek sartuz, hemen, ja, ikasle hau badago, sisteman sartuta. Beste bat gehituko dut, hemen, adibidez, hemen gehitu, hemen ematen badiot ezer, sartu gabe, ikusten duzue hau balidatzen dela eta eskatzen dizkit, datu guztiak, bale? Bale, zer gehiago. Bale, akatsen bat badago, hemen ikaslearen izenean edo hemen ikaslea ikusi, hemen aldatu dezakezue sartutako datuak. Adibidez, hemen, jarri badut Lope eta, Lopez, hemen sartu naiteke eta zuzendu. Edo, jaiotze data, edo sexua, edo zein datuak, zuzendu ditzaket. Hemen goian ikusten duzuenez, beste bi, pestaña, ez dakit nola esan, beste bi pestaña daude, neurketak eta emaitzak. Horiek geroago ikusiko ditugu, bale? Baina hau da, ikaslearen fitxa, esan dezakegu. Eta ja sartu gaitezke neurketekin. Neurketak da Alpha Fitness, bateria bakoitza neurketa deitzen da sistema honetan. Bale? Orduan hemen Jon López, ikasle honetan neurketak pestañan ikusten dugu ez daukala neurketarik. Eta hemen gehitu dezakegu neurketa bat, bale? Eta hau da Alpha Fitness, bateriaren formularioa, bale? Hemen sartuko dituzue datu guztiak. Bale. Pisua. Ikusten duzue dela pisua bat eta pisua bi kilogramotan. Bueno, hori hau guztia, uste dut, manualean ikus daitekeela, baina bueno, hori laburtuko dut. Pisu bi sartu behar dira, ze gero bataz bestekoa egin behar da, hori emaitzetan ikusteko, bale? Horregatik bi pisu eskatzen dira. Eta ezin duzu edozein pisu jarri, ezin duzu jarri kilo bat, ikusten duzu hemen gorriz agertzen dela. Dauzka gutxienezko baloreak eta gehienezko baloreak, bale? Ba, adibidez jarriko dut, ba, ez dakit, 27 kilo eta 28 kilo. Altuera berdina, bi eskatzen dira gero bataz bestekoa egiteko. Eta ezin dezaket, hau da zentimetrotan, ezin dut jarri zentimetro bat, ba, gutxienezkoa da, 80 zentimetro, ba, jarriko ditut 89 eta 101, adibidez. Gero gerri perimetroa, berdina egiten da bataz bestekoa. Eta dauzka, gutxienezko eta gehienezko jarriko dut 60. Esku indarra kilogramotan, eskumakoa eta ezkerrekoa. Hemen, bakarrik, neurketa bat sartu behar da. Gutxienezkoa da bat, ba, jarriko dut 3, eta ezkerrekoarekin, ba, 3,5, adibidez. Luzera jauzia, zentimetrotan, adibidez, Bai, Eneko, hemen igual merezi du aipatzea, bi balio hartu behar direla, bi aldiz neurtu behar da, eta onena sartu behar da. Bai, bai. Aurrekoetan biak sartu behar dira eta sistemak berak egiten du bataz bestekoa, honetan bi hartuko dira eta zuek aukeratu beharko duzue onena sartzeko. Hori da, hemen bataz besteko ez da egiten, hemen hartzen da, Alpha Fitness horretan hartzen da hoberena bi neurketa, egiten dira, baina hartzen da onena. Orduan, zuek hartu bi neurketa, apuntatu orrian edo, bueno, hartu bi neurketa eta gero hemen plataforman bakarrik sartu onena. Bale? Hori manualean ere jartzen du. Eta hemen, gaitasun aerobikoan, ba, tartea aukeratu behar da. Ba, adibidez, 4. Lehen esan duzuen bezala, formulariak, permititzen du, ba, neurketa hutsik uztea, bale? Osea, nik, adibidez, ba, ikasleak ezin badu luzera jauzi egin, ba, nik, utzi dezaket, bale? Eta, bueno, zuentzat ere hemen apuntatu dezakezue, horren bat. Eta gorde egiten da neurketa. Hemen ikusten dugu, orain Jon Lópezek neurketa bat dauka. Hemen nik egindako neurketa bat, hemen gordetzen da nork egiten dioen, eta data, noiz gordetzen den neurketa hori. Neurketak ere editatu daitezke edo zuzendu daitezke. Sartu naiteke neurketa ikustera, eta, hemen zuzendu, pues, zerbait. Ba, hemen 3,3, adibidez. Eta hau gorde dezaket. Bale? Beste gauza batxo bat, bale, piloto honetan bakarrik neurketa bat, egingo da, ikasle bateri. Orduan, hemen beste neurketa bat gehitzen diodanean, sistemak esaten dit badaukala ja neurketa bat. Eta ez, ezin do, ez, ezin da bi, ezin dira bi neurketa egin ume bateri, bale? Eta azkenik, emaitzak. Bale. Neurketan sartutako datuak, erreferentzia taula batzuetan, baliatzen dira, eta, neurketa bakoitzeko, ba, semaforo bat, ikusten da, hemen ikusten duzuen bezala. Gorputz masa indizea, gerri perimetroa, eskuen presio indarra, eskuen presio... Hau dago txarto. Barkatu. Vale, hor dago txarto euskeraz. Fuerza de prensión manual, fuerza explosiva del tren inferior y capacidad aeróbica. Eta, hori, referentzia tabla horietan agertzen diren datuen, arabera, ba, agertzen da kolorea. Eta testu hau. Vale, hori igual Mikelek, azalduko du hobeto nahi baduzue gero. Hemen ez, hemen bakarrik da ikusteko, osea, emaitzak ikusteko. Orduan, laburbilduz, nik uste dut guztia. Azaldu dudala, hemen ikasleak kudeatzen dira, eta beren datuak, eta gero ikasle bakoitzaren fitxan, hemen neurketetak edo mediciones, hemen sartzen dituzue alfa test bateria. Eta gero ikasle bakoitzeko bere emaitzak ikus daitezke. Eta uste dut ja guztia azaldu dudala. Galderen bat badago edo Gauza bat argitu nahi dizugula, seguru zuen buruetan egongo dan galdera bat. Banan-banan sartu behar da ikasleak, bai, momentuz bai, baina garbi dugu hau dala gabezi bat zuzendu beharrekoa, hau da, etorkizunean nahi duguna da zuek, segurezki Excel taula bat bete eta inportatu datu horiek plataformara. Orain, proba piloto hontan banan-banan egingo dugu dana, sartuko ditugu datu guztiak, baina etorkizunean hau hobetu beharreko gauza da zalantzarik gabe, eta zuen lana eskertuko edo erreztuko da, horren bidez. Agian, agian argitu beharreko beste gauza bat da baita ere, Enekok azaldu dizue zuek egin beharrekoa zer dan, baino aintzat hartu, hori manualean eskuliburuan ere argituta dago, familiak baimena ematen duenean, horrela eskatzen baldin badu, posta elektronikoko helbide bat ematen digu, eta posta elektroniko hori sartuko da sisteman alta emango zaio, kontu bat izango du familia horrek, eta orain ikusi berri dezuten txosten hori, semaforaren koloreekin eta hori familiak ere ikusi ahal izango du. Hau da, orain Eneko pantailan erakusten ari dana, imaginatu, mutiko edo neskato horren gurasoak sartzen direla, txosten hau ere irakurriko dutela. Txostena ikusten duzutenez oso modu laburrean azaldu dugu, saiatu gara, koloren bidez pixka bat azaltzen, zein dan egoera. Beti aintzat hartu, hemen azaltzen dana dala osasunarekin lotutako emaitzak. Hau da, berez, leheno Jonathanek azaldu digu, bateria honek, bateria honen inguruan, ikertu zala zen nolako harremana du, osasunaren inguruko ondorioetan, gehien bat etorkizunean garatu daitezkenak, ez? Horregatikan hemen azaltzen duguna da, horrekin lotutako emaitzak. Baten batek, Aitorrek altxatu dugu, eta Garik ere bai. Aitor, galdetu mesedez. Aitor, edo lehengo igual Nik ez. Ah, orduan nik ez. Bai, bai, jaitsi eskua mesedez orduan. Gari, bai, Gari galdetu nahi digu zerbait. Aupa, arratsaldeon. Ni ibili naiz ja ikasle batzu sartzen, Eneko, eta konturatu naiz, Arizmendi ikastolan gela bat falta dala, txertatzeko. Izango dala DBH4X. DBH4X, bale. Eta zein ikasleri lotzen diogu? Ikasle, barkatu, irakasle. Zein irakasleri lotzen diogu? Neri. Zu zara? Ba, ni Gari Oyarzabal. Bai. Eta gero, sartu ditu ja ikasle dezente, eta zuk esan duzun horretan, urtia jarteko aukera, dauko guk adibidez ikasle bat, dala urtebete gaztiagoa, dalako, holako, ez dakit, aurreratua, o ez dakit zer, eta 2006ko ikaslea da, eta 2005, 4, 3an sartu leike, baina 6ko aukera hori ez dau. Claro, izan dugu kontutan, errepikatzaileak, baina ez, precoces. Hori, Mikel, Bringas? Bai, aukera hori, eta Gari edo besteak, berdin da hori zuek hobeto jakingo zute. Egoera hori gerta daike, LH3 eta DBH4 ulertzen dut, eta gehienez izango da urtebete gazteago edo gertatu daiteke gehiago. Nik uste dut, urtebete baino gehiago zaila izango dala, baina ezin dizut argitu gaia. Eneko, mesedez, zabaldu tartea bietan LH3 eta DBH4 bietan bazpa ere, bietan, urtebete jarriko dugu, nik uste dut urtebete baino gehiago ezinezkoa izango dala, baina. Bai. Vale. Vale. Mikel, Bai. estaría Bai. bien comentarle Este tema a Jonathan, que yo creo que no se ha enterado mucho de la película. Jonathan, ha dicho Gary que tiene un alumno o una alumna de altas capacidades que va adelantada y entonces, claro, nosotros no le permitimos introducir esa franja de edad. Entonces, en estos casos, ¿qué sería lo correcto? No, meter su edad, yo entiendo, la edad que tiene, ¿no? Sí, hay que meter su edad biológica, sí. Sí. Pensad, sí, pero igual no es ni correcto porque no ha llegado a esa edad, igual tampoco hay que pasarle la prueba, por ejemplo. Sí, pero bueno, su edad puede ser altas capacidades a nivel, o sea, altas capacidades cognitivas, pero a nivel físico ser una persona, ir acorde a su edad biológica. O sí, pero que no le tocaría ese año pasar la prueba, según su edad biológica. Bueno, no le tocaría, a ver, pero pensad que estamos hablando de una prueba piloto, como siempre hemos dicho. O sea, aquí va a haber casos extremos o casos que se nos van a salir de la norma, pero no pasa nada, no va a alterar drásticamente el resultado. ¿Qué edad tiene? Uno menos. Bueno, no pasa nada. En vez de ser del 2005, es del 2006. Tenemos contemplado, dentro de la valor de referencia, tenemos contemplado ese rango de edad, o sea que no pasa nada. No, sí, no, lo que nos ha pasado, no, Jonathan, lo que nos ha pasado, los valores de referencia, sí, lo que estábamos hablando del problema de los márgenes que habíamos dado para cada edad. Y perdona, Eneko, creo que también me ha parecido ver que hemos dado por bueno ambas franjas de edad a cualquier alumno. No sé si es así o no, me ha parecido ver al pasar en las pantallas, es decir, si yo introduzco los, si yo le digo que es LH-IRU, porque en realidad, porque probablemente entiendo que los grupos no están ligados a una edad en concreto, ¿no? O sea, hemos definido grupos, vale, lo entiendo. Se valida la fecha de nacimiento en global en el curso. O sea, dentro de los dos grupos que hemos definido, o sea, sí. Vale, de acuerdo, vale. Pues esto es otra cosa que también en el futuro deberíamos mejorar, es decir, previo a introducir la fecha, definir ya en qué curso está, y ahí es donde el sistema me limita el rango de edad posible a la hora de poder meter los datos. Vale. Y Rafa está levantando la segundo bat, un segundo. Por último, con una inscripción me he confundido la clase. Entonces he ido a cambiar, pero sí que aparecen ahí unos parámetros para poder cambiar, que si el apellido, el esto y tal, pero cambiar de clase no, o no lo he conseguido, o no sé si se puede. Tendrás que borrar igual. Sí, no se puede. No, a este nivel no lo hemos activado. Debería de borrar y meterlo otra vez, por ejemplo. Sí, o sí, mejor. Lo apunto también esto. Gary... La funcionalidad está, Mikel, en niveles superiores, pero aquí no la hemos puesto por no liar demasiado la interfaz. Vale. Eskerrik asko. Eskerrik a ti. Editar grupo. Vale. Rafa está, bueno, badago bat aurretik, ez dakit zein dan. Rafa eta beste bat dago. Doni dago lehenengo. Neri ez zait atatzen bere izena. Bai, ni naiz, Andoni. Bale, bota, Andoni. Ez, galdera bat, ez zaidana garbi gelditzen, bale, neurketak egiterakoan bi data sartu behar dira, eta ulertu dezaket frogen inguruan, bi froga eginda emaitzak ezberdinak izatea, baina neurketa altuera adibidez, neurtzen duzunean lehenengo aldia eta neurtzen duzunean bigarrenean, imajinatzen dut berdinak edo oso antzekoak izango direla. Bai. Konfundituta nago, edo bi momentu ezberdinetan neurtu behar dira. Ez, momentu bakarra da, baino berez alfa bateriak horrela dago deskribatuta, osea, ikusita akats tarte bat egon daitezkeela neurketan, badaezpa ere eskatzen dute bi neurketa egitea hainbat datuetan. Altueran esaterako bi aldiz neurtu behar da eta bataz bestekoa egin behar danez, pentsatu dugu erresagoa dela sistemak egitea kalkulu hori eta ez irakasleak. Orduan, eskatzen dena da bi neurketa egitea altueran, bi neurketa egitea pisuan, beste batzuetan ere bi neurketa egin behar dira, baina bataz bestekorik ez dagoenez, bakarrik sartu behar da hoberena. Eskuko indarra neurtzen dugunean, esateako bi aldiz egin behar da, baina bakarrik sartu behar da hoberena. Eta jauzian berdin-berdin, bi aldiz egin behar dute jauzi hori, baina Bakarrik sartuko dugu sisteman hoberena. Bai. Ados, eskerrik asko. Rafa, aurrera. Bai, Garik planteatu duenarekin bat eginez, bueno, kapazitate handukoak bai gazteak izan daitezke urtebete gazteago, askoz gehiago 2 urte ez dut uste izango dienik, baino bai errepikatzaileak agian izan gaitezke, izan ditzakegu DBH lagun 2 urte errepikatu dutenak. Hori bai, orduan kontemplatu beharko edo gutxienez hori kontenplatu egin beharko da adina jartzerakoan, ba, 2 urte, 2 urteko zea izan behar dutela gutxienez. Hori aurreikusita dago, Rafa, hori ja sistemak uzten dizu, Vale. Uste, bai, osea, 2005ekoak izan behar dira, baina orain erakusten ari zan pantailan Eneko, 2004 eta 2003. Ere bai? Bai, biak. Ados. Hori izan, eskerrik asko. Oso ondo. Bueno, ¿alguna otra duda? En esto sí que tenéis que pensar, pentsad que software hau garatu dugu oso azkar, Enekok oso lan azkarra egin du, eta holako tresnetan beti hobetu egiten da erabilerarekin. Orduan, erabiltzailea da pertsonarik egokiena jakiteko zer dan hobetu beharrekoa. Orduan, hasieran esan dugun bezala, ba, pixkat, ikuspegi kritiko horrekin erabili eta bururatzen zaizuen guztia mesedez apuntatu eta guri izan etorkizunean sistema hau hobetzeko. ¿Alguna otra duda y alguna otra pregunta que tengamos? Bai, nik eskua altxa dut, bai. Aitzol. Bai, bota, Aitzol. Garbi geratu ez zaitena nahi da, gurasoek emaitzak ikusi nahi badituzte, guraso edo tutorek, beraien korreua jarri digute paperian, eta gero hor komentatu duzue, beraiek emaitzak ikusi ahal izateko jasoko dutela zerbait sartzeko honea bertara, beraiek izango dute honea sartzeko aukera, hori da garbi geratu ez zaitena. Bai. Gauza da, baimenetan ikusi duzute, aukera hori ematen dala. Nahi al duzu ikusi zure semea edo alabaren emaitzak, eta baiezkoa bada, posta elektroniko bat ematen digute. Guk jasoko, Ikerrek eta Mikelek jasoko dituzte gurasoen baimenak, eta Ikerrek eta Mikelek alta emango dute baita ere, guraso guztiak, guraso guztien alta emango dute sisteman. Hau, beraiek sartuko dituzte gurasoen datuak. Behin sisteman sartuta, posta elektronikoa ere sartuta egongo da. Behin posta elektronikoa sartuta sisteman, automatikoki posta elektroniko mezu bat jasoko dute, zuek jaso dezuten bezala, zuen alta egin danean, beraiek jasoko dute, eta sartzen direnean sisteman, pantaila bakarra izango dute, beraien seme edo alaben emaitzarena o txosten horrena, bai. Bale, oso ondo, argituta, mila esker. Guzti hau egingo dugunean, ba, zuen baita ere, ze batzutan harremanetan egongo zarete familiekin, alta ematen zaienean horren berri jasoko duzute. Esango dizugu, aizue, gurasoak ja, badaude altan, ze batzutan, ba, Enekok esan dizuen bezala, gerta daike, mezu hori iristea, baina igual spam, bandejara edo karpetara iristea. Orduan, bueno, ba, esango dizugu, aizue, gurasoak ja alta emanda dute sisteman, eta orduan bialdu zaiea ja dagoeneko mezua. Nahi baldin badute, txostena ikus dezakete. Gauza bat komentatzeatik, Mikel, Bai. datua sartu behar dituztenak, hor egutegia agertzen danien, hasieran, Enekok egin jauen moduen, klik, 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 hor, ba, 2021etik bera, sartu beharrean aukera dauela hor zenbakia sartzeko. Eta askoz be, bueno, ni ja sartu ditut ia 400 izen emate, hori da. Eta askoz ere azkarragoa eta erresagoa egiten da. Sartu behar dituztenentzat, irakasleen esaten dut. Oso ideia ona. Zergatik bestela, klak, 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 claro, 2012, bueno, baina 2005era heltzeko, buf, azkeneako zoratuta bukatzen duzu. Bai. Eta aldiz, hori sartu ezkero, hauxe. Arrazoia duzu. Zure kasua izan da muturrekoak, Gari, ikasle gehien sartu behar izan dituna, baina hasieran esan bezala, hau bai argi eta garbi dela gauza bat, hobetu beharrekoa, Excel taula baten bidez guzti hau elikatzea sisteman. Guztiz ados, guztiz ados. Eskerrik asko. Besterik, honen inguruan galderarik edo orokorrean beste galderarik edo zalantzarik baldin baduzue, ez bakarrik aprovechar de nuevo, lo que os decía, Jonathan y Eneko los tenemos aquí, pero de todas maneras, en el proceso, si os surge cualquier duda, escribirnos con total tranquilidad, intentaremos responder lo antes posible, ¿eh? Y bueno, algo que yo creo que os tenía que haber dicho desde el principio es que os agradecemos un montón el que estéis participando en esto, porque es clave, el arrancar de este modo. Ojalá no sea esto solamente un arranque, sino que sea el inicio de un camino nuevo y realmente podamos avanzar en el futuro y llegar muy lejos. Siempre tenemos en mente la referencia de Eslovenia, ¿no? Ellos también tuvieron un proceso de 5 años de ir consolidando el sistema hasta que se hizo presente en todas las escuelas. Hoy en día es una referencia internacional y para nosotros, bueno, en cualquier aspecto de políticas de promoción de actividad física siempre es una referencia a considerar, y en el caso concreto este de crear un sistema de vigilancia de la condición física de esos escolares, pues evidentemente también, ¿no? Eta zentzu batian, bueno, ba, a ber, egia dan, hau, bide onetik doazen, doan, eta benetan historiaren lehenbiziko pausuan gauden zuekin batera guzti hau sortzen. Ez dakit beste galderarik dagoen, edo bestela, bueno. Nik pare bat kontutxo aipatu nahiko ditut. Bota, Iker. Lehenengoa da, bueno, gogoratu gida ja badazuela, esteka eta Galiziako dokumentu bat, baina hor daukazu alde batetik, probak nola pasatu behar dien, era laburtuan, eta beste alde batetik ere Enekok aipatu duena, saiatu gara, ba, ikasleak eta nola registratu behar diren, aplikazioa nola erabili behar den, ba, ere daukazute, ba, hor azalpen txiki bat, bale? Laburpen gisa. Hori alde batetik. Eta bestetik aste honetan banatu dizuegu materiala. Ez dakit eduki duzuen, astirik salseatzeko materialarekin, zalantzarik daukazuen, dudarik, edo ez dakit nola ikusi duzuen materialarena. Gauzatxo bat, materialan kontue, eskola danak banandu dozu ez ja? Ez da oso ondo ulertu, baino uste dut esan dezula, ia eskola guztietara iritsi dan materiala. Bai. Okerrez bagaude, bai, ez? Bai. Mikelek, zure kasuan, bai. gaur Bai, goizean oihan, ikuste, ez? Gaur goizean utzi dut, bai. Bale, Idazkaritzan. bale, eske ez dut, bale, ez dut abisurik jaso, eskerrik asko. Bale, eta, material, barkatu, Oihan, materialaren inguruan argitu beharra dago, baita ere, esan dizuegun bezala, materiala bukaeran jasoko dugula, baino talimetroak geldituko diala eskoletan. Ze, aintzat hartu talimetroa pareta batean jarri behar dela, zuloak egin behar diala, orduan aukeratu ondo nun jarri nahi zuten, ze hori eskolan geatuko da talimetroa, bale? Bota, bota, Oihana, barkatu, aurrera. Bai, kursna beta egiteko, hor maskarillagaz, maskarilla barik. Bai, hori baita ere, nik uste dut, eskuliburuan horren inguruko, aipamenik, badagola, baina dana den aipatuko dugu, edo azalduko dugu, proba guztiak ulertzen dugu maskarilla, jantzita egin behar diala. Kursnabeta kenduta, Kursnabetaren, emaitza, asko baldintzatzen da maskarilla bat jantzita baldin baduzu, eta gaur momentu hontan toki ireki batean, egiten baldin bada eta segurtasun distantzia bermatzen baldin bada, egokia da. Orduan, gure gomendioa da aukeratu mesedez toki ireki bat, zabala, ikasleen arteko gutxieneko 2 metroko distantzia hori bermatu ahal izateko eta maskarillarik gabe egin dezatela, proba. Bale, ondo. Eskerrik asko. Rafa, oraindik, eskua altxatuta duzu, ez dakit aurrekoa dan edo beste galderarik. Ez, ez, ez. Eskerrik asko. Vale. Bueno, ba, si no hay más preguntas, pues nada, Amaia Goenaga, sí, Amaia altxatu du eskua. Bai, gauzitxo bat komentatzen genuen nik, ni arazo batzuk egin naiz eukitzen gurasun oharrak jasotzeko. Ez dakit, nek nun jakite pixket beste ikastetxeik nola egin deben tema hori. Zu jasotzeko baimena, bial, eman dugu gazte, umei emandako baimena. Bai, guraso sinauta ekarri behar debena frogak aurrea emateko. Bai. Hori, ez dakit hori irakasleok jakingo ez dute hobeto nola. Imajinatzen dut ez dela baimen bakarra eskatzen dezutena eta zein dan biderik egokiena eskuratzeko baimen horiek, ez? Ez dakit estrategia magikorik dezuten. Bai, ez, komentatzeko, a ber, bestiek, a ber, nola in deben, o pixket. Bai. Arratsalde on, Amaia. Bai, atsalde on, Gari. Guk in jauena izen da, egokitu honei bialdutako baimena eta jarri hor, eurak ulertzen duela, mezurik ez badugu jasotzen, baimena ematen digutela, eta baimena ematerik ez badute nahi, nere korreora email bat bidaltzea. Eta horrelakotan, normalean gutxiago zela dien, arazo daukenak idazten dizu, eta bestela, suposatzen da danak baimena ematen dizutela. Bai, guk uste dut indeula hanka sartzia alderantziz inda, eskatzie, sinauta ekartzeko, baina bueno. Ba, justako de egoeran batea o bestea, eta bueno, ingo deu zerbait. Bai, Vale. Amaia, guri be bardine pasau jaku, ikasle pilo bat, laugarren DBH-en, ba, eskusaka eta ez dabela gure, eta bere gurasoek ez dotzela baimena moten, nik esan dotzie, papela edo baimena ekartzen ez dauena, etxera deituko dotela. Ba, ez dakit. Bai, holako zerbait egin beharko. Azkenin kriston lana guretzat, baina bueno, bai, azkenin Garik esan duna egokio zan, baina bai. Hau, barkatu, hau, barkatu, hau baita ere etorkizunerako hobetu beharreko gauza bat da, eta ulertu behar dugu, hau azkenian izan behar dela gorputz hezkuntzako eduki normal bat. Hau da, berez baimena eskatzia honetarako beharrezkoa ez dala izango. Osea, azkenean izango da zure gorputz hezkuntzako edukien artean dagoen beste eduki bat, ez? Beste edukiak dazkazun bezala, eta orduan baimen berezirik kasu honetan da, egia da, proba piloto batekin hasi garela eta gauza berezia dela, baina etorkizunean izan behar da, gauza erabat normala eta inorgo baimenik behar ez duna. Bai, kontu hauek kasuen ikasle batzuk ja badakiziela hainbat froga txarto egingo dabiezela edo ez dabela nahi adibidez neurtzea edo pisatzea, orduen horregaitik, eskusa pilo bat ipintzen baimena ez ekarteko. Da, hori ja ezagutu deia be bai. Osea, hortik be badau zerratara. Bai. Bai. Nik horretarako egin dudana esan da, esan diet frogak guztiok egingo dituztela. Batzuk baimena ematen ez badidate, ez ditut sartuko, aplikatiboan, baina egin guztiok egingo dituzte. Horrela gutxienez, ez dute egiten, hori, ez ekartzea, ez egiteko. Nik horrela egin dut. Vale. Ba, oso ondo, mila esker danoi. Besterik? Bueno, pues si os parece, acá terminamos ya aquí. Como os hemos comentado al principio, esto lo estamos grabando en vídeo y estará disponible por si os ha quedado alguna duda o los que habéis entrado un poco más tarde, si no habéis visto el principio o tal, lo publicaremos en el blog del web de Mugiment, estará disponible pues, esta misma semana, igual si no es mañana pasado, estará el vídeo disponible. Y igual os mandamos un link para que podáis acceder. Y lo dicho, si os queda cualquier duda, egun hauetan, osea, bukatu arte sistema eta gero bukaeran baita ere, berdin, osea, jakintza zuek gu zuen, bueno, ba, galderarik baldago, osea, zalantzarik baldin badago, bueno, ba, idatzi lasai, ez dago inongo arazorik. Eskerrik asko guztioi, eta horren arte eta animo, ze benetan saltsa guzti honen protagonistak, zuek zarete, eta arrakasta edo porrota zuen esku dago. Eskerrik asko, mila esker, hurren arte. Eskerrik asko. Vale, zuei, eskerrik asko. Gracias, gracias a todos. Jonathan y compañía. Hasta la próxima.